Mondragon Unibertsitateak ikerketa ere sustatzen du eta gaurkoan bi adibide ekarri dizkizuegu Goi Eskola Politeknikotik, Imai Inkap lehiaketa eta Takashi Machimura ikertzaile japoniarra. Informatika ingeniaritzako 3 ikaslerekin izan gara eta Imai Inkap lehiaketa famatuan parte hartu eta finalera iritsi dira. Smart Light izeneko proiektuarekin kaleko farolei sentsoreak jarriz argiaren kontsumoa murriztu nahi dute. Bueno, proiektuan helburua da, azkenean energia aurreztea. Energia minimo batera dago eta norbait pasatzen bada, piztu diren da intentsitate maximoa. Ideia hau izatez ja existitzen da, edifizioetan eta badago, baina klar, gauza da igual edifizio pribatu baten eta beste da ja kalien dela publikoa, ez? Eta horren ez dakit, horrek bidau segurtasun minimo bat, ez, izatientzako. 500 proiektu inguru aurkeztu dira Microsoftek antolatutako lehiaketara, eta orain arteko probak gaindituz, finalera iritsi dira Arrasateko ikasleak. Ez da 3 fase, lehengo fasean basan bakarrik aurkeztea ideia, bigarren fasean ja, izan egin behar genuen prototipoa. Eta orain 3. fasea dela finala, proiektua hobetu eta azkenean aurkeztu estatu bat. Espainia mailan, talde lehengo aldiz talde bat sartzen dela, 20 azkenetako talde, hori aberez ito bat da. Datorren uztailaren 8-tik 13 izango da finala eta 200 gaztek hartuko dute parte. Irabazteko esperantze bakaztu edo? Hori apurra zaila, ez? Han dazen proiektuen nivela kristonekoa da, eta kompetentzia izugarri izango da, baina, esperantza minimoa dauko, ez? Azkenean finalista bat gehiago gare, eta irabazteko aukera berdina dauko. Zorionak, Takashi Machimura doktorea beiraren inguruko ikerketa egitera etorri da eta 6 hilabete igaroko ditu Arrasaten. We do an experiment of the glass milling, and actually the glass milling is very hot topic in manufacturing field because brittle materials. And we have a lot of application of the glass milling, such as the micro-testing device, we call the micro-total analysis system, and also the application of the glass milling is an optical machine of optical devices. And the glass milling, so this is our research. 6 hilabeteko egonaldian Euskal Herriko jendea eta kultura ezagutzeko aukera ere izaten ari da. I don't speak the Basque and I don't speak Spanish so much. So, and usually I speak in English, but they try to speak English and we communicate each other.